Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Blade Runnerren eszena mitikoan esaten da: nik zuk sinetsiko ez zenituen gauzak ikusi ditut. Guk 21. mendean ere sinetsiko ez genituzkeen gauzak ikusiko ditugu. Gaurko saioan, azkeneko kapitulo honetan, hortaz, faxismoaz eta kolapsoaz solastuko gara. Baina ez hori bakarrik, ekotopiaz ere, infernuan loreak ere badirelako. Dos Reinoseko aintzira, adiskidetasunaren abia. Zaharra Gazteluko ezegune txiki hau gizakiak egina da, 50ko hamarkadaren bukaeran. Aragoiko mugan dago, errege bardeetatik hurbil. Kontserbazio bereziko eremuak 30 hektarea baino gutxiago ditu. Horietatik urmaelak 20 ditu. Sakontasun gutxikoa da, alderik sakonena 1,6 metrokoa baita. Bueno, azken saio honetan, hemen kaletik paseatzen ari ginen eta Nostradamusekin topatu gara. Ez, Nostradamusekin ez, Iñaki Bartzenarekin gaude, bera Ekopoleko ikerlaria da eta Ekologistak Martxeneko kidea. Egunon, Iñaki. Egunon, Gorka. Zurekin jorratuko dugu gure azkeneko saioa, hain zuzen ere, eta eginen duguna da etorkizuna aztertu. Etorkizunaren inguruan solastuko gara, ez da gutxi, ez da erronka txikia, Iñaki. Eta, bueno, nonbaitetik hasteko, gaian sartu ahal izateko, efemeride bat aipatuko dugu, dela Limit of Growth, hazkundearen mugak txosten ezagunaren 50. urteurrena egiten dela aurten, ez? Hori da, ekologismoaren zutabe handietako bat, ez? Txosten oso importante bat. Eta, bueno, galdetuko dizut lehenik eta behin, zer da hor jorratzen zen tesi nagusia? Zer da aipatzen zena? Bai, Donella Meadows eta bere lagunek, maigaineratu zuten problema bat, eta zan, gure bizitza industrialerako, gure produzio eta konsumo sisteman erabiltzen genituen materialak, bai estok materialak eta bai flujo energetikoak muga batzuk zituztela. Hau da, etengabean ezin zen ez ikatza, ez aluminioa, edo ez burdina edo kobrea etengabe atara lurretik. Lurra oso handia da, gure lur planeta hau, baina mugak ditu. Orduan, erabili zituzten, nolabait sistema konplexuak aztertzeko, nolabait predikzioak egiteko, kalkulo batzuk eta konturatu ziren, adibidez petroleoa, erausketa prozesu horren bitartez eta kalkuloak egiten, bukatuko zala, 3-4 hamarkadatan, eta bar. Eta oso bere momentuan, 1972an, hori izan zen, Erromako klubak egindako enkargu bat, eta oso polemikoa izan zen, eta nire ustez oso argigarria, nolabait, ekologismoarentzat adibidez oso lagun, oso txosten lagungarria izan zen. Eta bota zuena ez da gutxi,
ukitu zuen, kolokan jarri zuen, hain zuzen ere, ekonomiako pilare nagusia, seguraski ere, hazkundearen kontu hori, baino ez bakarrik. Ez zuen erran bakarrik gure hazkundeak mugak dituela, baizik eta horrela segituz gero, kontu hau kaput. Kolapsatu egingo zuela. Bagoazela hori zen, ez? Bai, hori kontu biologikoa da. Hori da, bizitzaren nolabait aspektu oso normala. Hau da, gorputz batek, izaki bizidun batek ez badu elikadurarik, ez badu energiarik, ez badu nolabait behar duen oxigeno hori lortzen, kolapsatu egiten da. Eta orduan, hauek nolabait esan zuten gure sistema ekonomiko askor horrek gero eta material eta gero eta energia gehiago behar zuela, eta horrek suposatzen zuen momentu baten, estanda egitea eta kolapso batera llegatzea. Bere momentuan, bi kritika nagusiak jaso zituen txosten honek, ez? Bata zen oso simplea zela analizia, eta gure ekonomia eta gure sistema industriala oso komplexua dela, eta ez zuela kontutan hartzen kontu behar zituen variable guztiak. Bai, egia da, adibidez, aurrerapen teknologikoekin petroleoa edo mehaztegiak bilatu dira leku ezezagunetan, adibidez lur azpian edo iparpoloaren, badaude aurkikuntza berriak, baina nik uste dut funtsean kritika hori ez da zuzena. Hain zuzen ere, Iñaki, galdera bat, aurreikuspenak, orain 50 urte pasatu dira, aurreikuspenak bete ditu gutxi gora bera? Nik esango nuke baietz, egia da, adibidez, petroleoaren gailurrara heldu gara, teilatura heldu gara, baina egia da, azkenengo 50 urtetan, teknologia berezi batzuekin, adibidez, Karibeko itsasoan, hor lurrazpien, itsaso azpian, ez dakit zen metrotara topatu dira, edo Brasilen aurrean, hor presalen topatu dira, petroleo nolabait erreserba berriak edo leku berriak, baina hori lehen ezagutzen ez zirenak, ez? Baina nire ustez evidentea da, hau da, eta hori da nolabait peak oil, edo peak oil esaten da petroleorako, baina peak oil, hau da, aluminio eta beste metalak bebai, bide berdinean doaz. Haiek deskribatzen zuten gure jendartearen tendentzia etorkizunean dela egindu gora, eta orain tokatzen du montaña rusa bera. Dudarik gabe, eta, beste kritika bat izan zen, guretzat nolabait kritika morala edo etikoa zen, hori ikuspegi maltusiarra dela. Hau da, Robert Malthus, 1786an uste dut, justo 19. mendea etorri baino urte batzuk lehenago, idatzi zuen populazioaren ensaioa, esan ez, populazioa hasten dela geometrikoki, baina gure elikagaiak eta gure nekazal produktuak aritmetikoki, orduan hor kontraesan bazala. Bai, hori esaten du hain zuzen ere Meadows eta hauen Limits of Growth txosten horrek. Azten garela, eta kontsumitzen dugula munduaren baliabideak, baina asko zen. Orduan, nolabait, esango nuke, ditugun mugak, muga fisiko-biologikoak, ez dira gizakiok sortutakoak, eta ezin ditugu guk baldintzatu, ezin ditugu aldatu. Uraren zikloa, nitrogenoaren zikloa, fotosintesia, ez dago gure esku. Muga biofisikoa. Bai, dira nolabait ekosistema planetario honetan dauden baldintzak, eta edo egokitzen gara, edo pikutara goaz. Eta orduan hori da nolabait, eta ikusten ari gara, leku askotan ez dugula kasurik egiten, eta ez gara
ez dakit, zuk irakurtzen baldin baduzu Jared Diamond liburua, hori kolapsoa ikusten duzu, momentu baten, Paskoako irlako jendea kolapsatu egin zuela. Edo maiak, edo Maputxek esaten dute, eurek, kolonizazioa heldu zenean, bebai euren bizimodua kolapsatu egin zuela. Oda, Maputxeak oraindik jarraitzen dute, 5 mende pasauta gero, esanez, mesedez, utzi gaituzue bizitzen gure ekosistematan, gure parametroetan. Hala, kolapsoa historian hainbertzetan gertatu den zerbait dela, eta guk ere badirudi badugula gure ordua kolapsatzeko da batzuek erraten dutena, ez? Adibidez, Iñaki, horregin da oso ezaguna serie bat, filminen aterazena, Le Collapse, kolapso seria, polemika nahiko sortu zuen, ezaguna egin zen. Claro, horra agertzen ziren irudiak ziren oso dramatikoak, ez? Eta ikusten zena zen, egun batzuetan, aste gutxi batzuetan, sistema oso bat, Frantzia bat, adibidez, joaten zela pikutara, ateratzen zirela armak, kaos erabatekoa kalean, eta honditzek kritikatu zuten, kolapsatzera goaz, ez? Hori errandute batzuek, baina kontua ez da horrela izango, ez da hain bizkorra izango. Segurazki, artistek eta zinegileek eta, behar dituzte eskandalua sortu nolabait arreta deitzeko, ez? Zinea da eta zine distopikoa oso normala da. Nik esango nuke, lehen esan dizunan bezala, momentu hontan munduan badaude kolapsatu egin dituzten errealitateak. Libia kolapsatuta dago, Siria kolapsatuta dago, Afganistan kolapsatuta dago, Maputxearrak, eta kolapso diferenteak dira, batzutan dira gerrateak eta burruka armamentistikoak sortutako kolapsoak, Libian bezala edo Afganistanen bezala. Beste leku batzutan, aldaketa klimatikoek sortu dituzte, problematika batzuk nun jendeak ezin du jarraitu han bizitzen, ez? Eta beste leku batzutan, adibidez, ikusten ari gara, migrazio Afrikatik edo Ertamerikatik sortzen diren migrazio horiek, horrek suposatzen dute bertan ezin dela bizi. Eta bertan ezin bada bizi, horrek esan nahi du, kolapsoaren sintomak daudela. Kontua da, kolapsoa solasten ari garenean, ez da toki zehatz batena, baizik eta ari gara solasen sistema ekonomiko globalaren eta beraz mundu honen, basikamente, gizateriaren kolapso bat. Behintzat gaur egungo bizi moduaren gainbera erabateko bat. Bai, nik gogoratzen du nire tesi doktorala egin nuen Europako armagintza nuklearizazioaren kontrako mugimenduak, ez? Eta momentu hortan, adibidez, konfrontazio oso fuertea zen, nolabait, Reagan eta Gorbachev etorri aurretik zegoen, nolabait, misil nuklearrak alde batetik bestera, eta, gerra nuklearraren arriskuari ikusten zen, orain Errusia eta Ukrainaren arteko liskarra dela eta berriz etorri dana, nolabait. Bai, horlako gerrate nuklear batek posible egingo luke, gure gizateria, gure, ez dakit, gizakiok planetatik desagertzea. Baina, claro, horretaz ari ginenean, etortzen ziren Eritrea, Timor, El Salvador, Nicaragua, edo gerra beroak existitzen ziren, zuek gerra hotzaz eta gerra atomikaz hitz egiten duzue. Kolapso atomikoari buruz hitz egitea ondo dago, baina gerra eta kolapsoak ari dira gertatzen momentu honetan, ez? Orduan, nik esango nuke, kolapsoa ez da, izan daiteke kolapso global eta atomiko bat, bale? Baina lehen nik ikusten dut, munduan hainbat eta hainbat gizarte talde herri ari direla kolapsatzen, ezin dutelako bizi, baliabide energetiko eta material nahiko ez dutelako irauteko, ez? Eta hori da nolabait horrez erreparatu behar dugu, eta hori da nolabait ekologismoaren funtzioa, ez? Mahai gainean jartzea, non dauden mugak, non dauden eskaziak, eta non dauden nolabait irtenbideak, ez? Kontua da, Iñaki, orain aigara erraten gu ohituak ez gauden zerbait.
mendebaldarron sistemak ere erabat kolokan daudela, ez? Eta hor, aipatzen ditugu, ezagik, datu batzuk, adibidez, 2006an, ez, ukitu zela petroleo merkearen teilatua, eta ordutik aintzin, gero eta petroleo soldata txikiagoa dugu, nolabait ere, ez dakit, ez, pandemia bat izan dugu orain, badola segurazki lotura ekologiko bat, nolabait ere, ez, ekosistemen degradazioarekin, ez dakit, ez, hor dago aldaketa klimatikoa. Iñaki, kolapsatzen hasiak gara? Bai, leku batzutan, Material eskasiarekin ere hasi gara orain? Bai, leku batzutan jendeak ezin du bizi, eta ezin du bizi, adibidez, Euskal Gazteria. Euskal Gazteria dago egoera nahiko nik ikusten ditut adibidez, nire seme-alabak, eta ez dute izango, nolabait guk izan dugun suertea, zen gu, nolabait, bigarren mundu gerratik ona, jaio ginenok, ezagutu dugu hazkundearen parametro izugarri excepzionalak, ez? Eta orain, adibidez, ikusten dugu Euskal Gazteriaren egoera nahiko prekarioa gala, eta prekaritate horrek esan nahi du, nolabait, sistemaren akumulazioan batzuk ateratzen dira, gutxi batzuk ateratzen dira garaile, eta akumulazioan, koronavirus krisi honetan, multimilionarioak diren batzuk biderkatu dute euren errentak, eta negozio izugarri handiak egin dituzte, baina gehiengoarentzat ez da horrela izan. Orduan, hor daukagu problema bat, kolapsatzen ari gara, leku batzutan, munduan leku batzutan kolapsatuta daude eta migratu behar dute euren bizilekuetatik beste leku batzuetara. Eta horrek suposatzen duen problemakin. Baina gurean baitan ikusten dugu, adibidez, gu gizarte industrial, aurreratu, moderno, teknologikoki oso painduta dagoena, bizi garela, baina desberdintasunak gero eta handiagoa dira. Pasadan urtean, gure instituzio publikoek inoiz baino diru gehiago batu dute zergetatik, baina horrek ez du esan nahi, hemendik aurrera egingo diren inbertsioak nolabait hobeagoak izango direla. Nire ustez, desoreka ekosozial batean bizi gara, eta horrek markatzen du arriskua kolapsorako. Zergaitik? Oso dependienteak garelako. Zergaitik? Behar ditugun elikagaiak, behar ditugun tramankuluak bizializateko, bai teknologikoak eta bai nolabait errekurso materialak, kanpotik ekartzen ditugulako. Hain zuzen ere, ikusten ari gara, hainbat eta hainbat gauza, prozesu batzuk ari direla pasatzen estualdi batzuetatik eta estualdi horretan sistemak kolapsatu egiten du. Ez da ailegatzen, duela gutxi gertatu zen, ginebrarekin, botilak edo kamioilariak falta dira. Orduan, olako kolapsoak, partziala txikiak gertatzen ari dira, eta hori da nolabait gure sistemaren funtzio eskasen sintoma bat. Entzun izana da datua Euskaldunek, Nafarroan ezak zein den datu zehatza, baino berein elikagaian eguneko 85 ekartzen dutela kanpotik, ez? Edo bertze bat da, gasaren inguruko dependentzia, ez? Eta batzuk, adibidez, erraten dute, ze gertatuko da Argeliako gasa gutxitzen hasten denean, eta mozten dutenean iturria. Argelia inbaditzea bertze alternatibarik egonen da? Seguru nago ekofasista batzuk horri proposatuko dutela. Nolabait bide, violento edo nolabait bide militarretik, gurea ez dana okupatu. Hori historikoki eginda eta neokolonialismo hori oso agerian ikusten dugu, nolabait eztabaida energetiko horiek planteatzen direnean, ez? Hori da modu bat, nik esango nuke, gaza da bat, baina orain adibidez Argelian eta Saharan planteatzen diren instalakuntza energetiko eguzki energiatik planteamen, instalakuntza erraldoi horiek dira energia elektrikoa ekartzeko Europa aldera. Orduan, zukin baditu dezakezu, euren gaza kontrolatzeko eta apurtzeko, edo euren lurraldea okupatzen duzu, ez eurentzako zerbitzu bat egiteko, baizik eta
zuk nolabait eguzki hori aprobetxatzeko zuretan. Badaude modu asko. Guk, Europan, lehenengo munduan, Euskal Herrian bizi garenok, hain independentea garenez, pentsatu behar dugu dependentzia horrek jarraitzen baldin badugu gorantza, gure etorkizuna nahiko eskasa izango dela. Eta aipatu duzu Iñaki, ekofascismoa hitza, jendeari nahiko, txokantea egiten zaigu, ekologismoaren arira fascismoak solastea, ez? Baina adibidez badagor autore bat nahiko ezaguna dena, eta berak erraten zuen, nazismoak eta fascismoak ez zirela izan historiako anekdota bat, ez? Anekdota ilun bat, eszepzio maltzur bat, baizik eta izan zirela aurrekari bat. Gertatu zen eskasia garai bat, eta atera ziren fascismoak. Orduan, batzuek erran dute, orain sartu bar gara eskasia garai batean, eta fascismoak ateratzen aldira berriz. Zure ustez, Iñaki, Europan ikus ditzazkegu berriz diktadurak, fascismoak? Bueno, ez badugu norabidea aldatzen bai. Nik esango nuke, fascismoa, nazionalsozialismoa etorri ziren momentu kritiko baten, nun gainproduzioaren egoera bat zegoen, eta jendeak ezin zuen ezer erosi, eta orduan etorri ziren bai Mussolini, bai Hitler, eta bere planteamendu fasistekin jendea erakarri zuten, jende izugarrizko mugimendu potenteak egin zituzten, eta nolabait aberatzek esan zieten, zuek gobernatu egoera berezi honetan, gero-gerokoa. Baina Hitlerrek bere ministroen artean zeukan nekazal ministro bat ekologista zana. Hau da, ekofascismoa ez da gauza berri bat, da zeozer nolabait logikoa dana, fasismoa, nazionalsozialismoa, autoritarismo horiek dira nolabait gizarte bat gobernatzeko modu bat, modu politiko bat, eta hori eskondu daiteke ekologismoarekin, bai, eskondu daiteke sustengarritasunarekin, bai, segun, eta horientzako adibidez jende asko soberan dago, jende asko, migrazioen fenomenoak modu oso berezian ulertzen dute, pentsatuz, nolabait ezin direla migrante horiek etorri, ez dagolako lekurik guztientzako, baina ez digute esaten zer gertatzen den nolabait gure armen esportazioekin edo gure dependentzia energetiko edo elikagaien aldetik zuk esan duz bezala daukagun dependentziarekin. Nondik ekartzen ditugu kontu horiek, ez? Nondik ekartzen dugu gaza, nondik ekartzen ditugu gure elektrodomestikoak, nondik ekartzen ditugu gure kotxeak, gure arropak. Orduan hor dago kontraesan bat. Kontraesan horretan, fasisten, ekoautoritaristen mezuak, suerta daitezke fruitukorrak jende askorentzako segurtasuna ekartzen dutela. Eta hori da nolabait etorkizunean izango dugun dema edo erronka oso handia, momentu honetan Europan hainbat lekutan planteatzen ari dena, bai Polonia. Batzuk planteatu dute adibidez etorkizunan egongo dela dilema bat, dela edo gutxitu eta banatu, edo lapurtu eta hil, ez? Hori izanen dela. Baina, hain gai ilunetan sartu gabe, pixka gure saioaren bukaerara iristen ari garelako, baita elkarrizketa honen bukaerara, agian distopia gehiegi ditugu orain, ez? Ez dakit, ez? Streaming plataformetan, liburuetan, ez? Distopiaz betetzen ari zaigu gure ingurua, akaso horrek ere zerbait erran nahi du, baina, ekotopiaren bat ere posible da, hau da, utopia bat jasangarria, eta are gehiago galdetuko dizut. Nola izango zen Nafarroa ekotopiko bat? Bueno, oreka edo nolabait zoriontasuna edo bizitza ona beti da erreferente bat. Egia da, gure sistema kapitalista honetan berri txarrak dira berriak eta berri onak ez dira inoiz komentatzen, baina badaude adibideak, nik uste dut, bai Nafarroan, bai Euskal Herri osoan, badaude, nolabait bai herrietan eta bai hirietan, modu kooperatiboak, badaude konsumo taldeak, badaude esperientzia nolabait ekotopikoak direnak, eta bai adibidez, badaude gero eta gehiago komunitate energetikoak, nolabait antolamendu edo produziorako edo
nolabait badaude esperientzia, nolabait komunalak, kooperatiboak, nik esango nuke behetik gora doazenak, zabaltzen ari direnak. Zoritxarrez, gure instituzioetan, gure elite ekonomikoek ez dute horretan pentsatzen dute bakarrik hurrengo egunean zenbat etekin atea behar dan, eta nire ustez, ekonomia eta ekologia eskondu behar dira, etxearen zaintza hori, nik uste dut, bai, behar ditugu irudi ekotopikoa, behar ditugu nolabait adibidez garraioa antolatzeko modu diferenteak, behar ditugu gure auzoak eta nolabait gure arkitektura nolabait orekatzeko proposamenak badaude, baina ikustarazi behar ditugu, ez? Nik uste dut esperientzia asko eta asko egiten ari da, zoritxarrez hori ez da telebistan ateratzen egunero, baina atea beharko litzateke espresio horiek, ez? Nolabait, bai kooperatiba produkzioan, produktiboetan, bai zerbitzuetan, baita ere ekoaldeatan, baita ere nolabait ikastetxetan. Gauza asko ari da egiten, zer jende askok ikusten du krisi ekosozialari erantzun bat eman behar zaiola. Guk adibidez esfortzu bat egin behar dugu hori ikustarazteko. Mila esker handiz, Iñaki, hortan laguntzeagatik. Nik bakarrik erran esperantza meztu bat ere ematen aldela, behar dugu zoriontsu izaten berrikasi, hori nire ustez arras garrantzitsua da, eta borrokak merezi duela, ez? Egia da aldaketa garai sakon bat datorrela, baina ere aldaketa garaietan sortzen aldire, nolabait ere aukera berriak mundu ederrago eta ekotopikoago bat egiten. Beraz, hoixen, mila esker handiz, Iñaki. Zuri. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.